時を越えた夢を見る静寂の海に抱かれて遠い悪夢を見上げては儚い命燃やした幾千の朝に光が向かう場所へ羽ばたくだろう願いを放つ時は今果てなき夢を乗せたフロンティアへどの人のビザにいいんですかBueno, va... Uy, mira, he tirado una llave, es no ni tiene. A ver, segundo bat, Mercedes. Vale, hortxe. Ba, barkatu, a ver, bueno, badiru diren ondo doala. Kaixo lagunak gana bueltan kero Space Program gehiagorekin. Azken aldi honetan ari naizela eta gure estazio espaziala bukatzen. Falta zaitazk jartzea azkenengo gauzatxo bat. Daukadala iaia prest dana. Vale, falta zaidana da hangarra jartzea. Bueno, badirudi dena ondo doala, omizatuko dut, holan utziko dut. Eta betikoa, gomendiak eta bar, bota beldur gabe. Prest nagola entzuteko zuen gomendiak eta bar, hemen gauzak egiten ari naizelarik. Vale, bueno, ikusten duzuen eskatu ditut batzuk, zoran zaudela eta. Ai, ama. Vale, joango gara tracking stationera, eta hemen hartuko du gure hangarra. Fruo un día. Bueno, hemen dekogu gure hangarra, gure egoiko atala, behar duguna da eta 52ko abiaduran, eta hemen 5,7 minututan. Bueno, zer egingo dugu, momentu utziko dugu hor. Eta egingo duguna izango dago pizkat hobetu, retogeizeran hobetu jarri. Tarietarekiko retogeiza da, bale, ez da beste dozer. Ez da ez orbitan ez lurzoruko abiadurarekiko. Bale, hortxe. Eta pizkat demora aurrera emango diogu. Pizkatxo bat, pare bat minutu edo minutu eta erdi edogon arte. Vale. Ikusten duzuen ez gehiena ja egin dut falta zaita abiadura murriztea eta ja hurbiltzen hastea. Vale, txiptu. F5 bada espadauda, gauza bat ikasiko duzuena kerbalean egiten. Vamos! A conciencia, por la cuenta que os trae. Niri eta guztioi, kerbaleko jokalari guztioi. Vale. Abiadura bizkat gehiago murriztuko dugu. Naiz eta distantzia behar bada bizkat handitu. Vale, berdin zaigu, ez dago inolako alazorik, Gauza da abiadura murriztea, vale? Gauza da tarietarekiko abiadura murriztea aldik eta gehien. Vale. Eskatzu bat gehiago. Bueno, bat ez dago txarto. Vale. Ja pizkatzat gehiago murriztu aldugun. Vale, hor ondo. Vale, horren egingo duguna da F5 eta orain arte izan dituan arazo batzuk izan dira, arazo bat izan da hemen, hau, banatzerakoan hau hasi da lokuroi hemen, bale, badirudi ondo doala. Badirudiren bai. Badirudi baietz. Bale. Orduan, honek ez dauka ikusten duzunez, honek ez dauka motorrerik. Daukan gauzoak arra dira RCS-ak kontrolatzeko. Honek zer esan nahi du, RCS-en bidez bakarrik funtzionatuko dugula hurbiltzeko. Ez ditugu motorrak
inondik inona erabiliko. Orduan, hemen sartzen gara Tracking Stationera eta hartzen dugu hau. Bale, hemen bakarrik ditugu RCS-ak. Ez dago zer ez gehiago. Orduan, hartzen dugu hau, M, eta gure hau irekiko dugu, kauen txotx liatu dut japarda, baina bueno. Gimiotxe estazioa. Z target, dekogu zenbatera 3,7 kilometrotara. Bale, ondo. Gustoko dut. Beraz utziko dugu. Fiskat komplikatu izango da. Bueno, ez da izango hainbesterako egia esan da. Horribiliko da igual. Vale, hortxe. Hortik. No izan dezake gorikit fuela. Ez da posible. Banatu gara. Zer hartu dut hau? Ai badio, erdun erratu naiz. Ez nuen hau hartu nahi. Hartu nahi nuena zan... bestea. Horregatik ostatu zailo. Mugitzen. Eta joan beharko litzateke kon la minga, esaten den bezala. Ne? Zergatik ez da... A ber... Zer gertatzen ari da hemen? Ez da dekoplatu. Un dok. Hori da. Orain zeatal gara geu. Vale, orain bai. Orain bai. Bale, ideko helburu. Bale, distantzia 7 kilometro. Baina ez dago... Bale, ordu nahi ingo dugun, azteko gunez... Visualik esan dezakegu hemen. Dezakegu alde batetik gauza dela bat. Un set. Eta Z target. Vale, hemen dekogu. Bale, orain bai, 3,5 kilometrotara, abiadura ona. Bale, nahi ingo duguna izango da, ditugu 2500 monoprop. Taietarekiko hau. Vale. Hortxe. Hortxe nahi dut mantentzea momentuz. Eta hemen dago orain. Teorian, akoplatuko, hemendik aurretiko sartu jarri behar dugu, hemendik atzetik edo aurretik berdu maia. Printzipioz hau da aurreia. Bale, hau da kueteren goialdea, eta hau da atxea. Aurrera egiterakoan, hemen ona izango da. Teorian. Pizkat horrela emango dugu denbora. Eta hemen 3,5 jarriko gara. Taietarekiko abiadura hunditzen doa, Kontu zili gara horrekin, daudelako nodo descendente batetan. Ez basere konturatzen ego zaten dizuet. Bestera ez genuke abiadura hartuko. 3,5 zenbatera gaude? 4, bale. 4 hortik hasiko gara eskat gehiago. Hortik, porque hau kostatuko zaigu pizkatxo bat, epa. Eta orain, atzeari klikatuko diogu, eta abiadura hasiko da murrizten, ikusten duzuenez. 3,4 3,3 2,9 Vale, hortik. Hori adibidez ondo dago.
Hemen kokatuko dugu. Ja, tokia. Toki berri edo kokatuta usteko. Eta horbilduko gara gehiago. Berriz iuntasunen egingo dugu dana. Fastidiatzeko. Fastidiatu arren. Bale, zenbatera. 2,9. Bale, 2,9 izango dugunez eta hori badakigu. Ondago estazioa. Teorian egon behar da, gugandik pizkat aurrerago. Beto, handago, bale, ondo. 2,9. Bale, bazi behar da gara, ja, abiadura murrizten. Epa, erratu naiz. Ariketa gehien. Edo topera, ia. Bare egon gara, 1,3 kilometrotara. Interesgarria. Baina abiadura berendik gehiago murrizte interesatzen zait eta horretaz aparte hortxe. Bale, ondo. Eta horren egingo duguna da gure tarjetari zuzenean apuntatu eta abiadura murriztu. Osa, abiadura hunditu. 3 edo 4 edo horrelako zeu zer. Teorian hemen dago. Vale. Hortxe eta abiadura hundituko dugu orain. Abiadura hundituko dugu 4 edo 5 edo eta lortu arte zoze nahiko bitxi. 2,1, 2, 1,6, 1,5, 2,4, 1,2, 1,1, beitu, bat ondo dago adibidez, bale? Eta gainera ja bat 1000 ikusiko dugu hemen nahiko ondo. Beraz ja, hau, zuzenean, zuzenean eramango dugu retrograzera, emango dugu F5 bada espada, retrograzera, apuntatuko dugu ja da, eta 1,2 edo dagoenean hasiko gara abiadura murrizten. Bat 2,2 edo, gutxi gora bera, 2,3, oraintxe bertan dago. Lagazo dira jokoarenak, ezin dute zer egin. Vale, hortik. Ondo, vale. Eta zerandoa zuzenekoa. Vale, primerandoa dana, posten hau. Venga. 1,2 gutxi gora bera. Inbarko dugu aurrera. 0,8, 1,7, 1,6, 1,5, 1,4, 1,3. Koma bi. Ziko gara abiadura murrizten. Eskatze bat zuzenduko dugu hau eta beto ja, garri dago estazioa eta guzti. Abiaduralik eta hortik. Eta orain, ja, zuzenduko dugu gure rumboa
Hau da erarik oberena errumboa zuzentzeko, Pizka bat, geldituz, aurreratuz. Justo ez da erarik oberena edo. Vale, eta orain. Golan. Apuntau eta aurrera. Ba, 3 bat edo. Koma 6. Zango dugu bosteunean 4 minututan. Ba, 4 minututan 400. Vale. 4 minututan 400. F5. 4 minututan 400. Zein ondo doan goazen hor urbiltzen pizkanaka. Hau lortzeko jartzea, daramat 3 egun, gaurkoarekin. Jakin dezazuen. Zeiten bat kostatu inoiz, atal bat jartzea. Vale. 400 bat metotara hau da posteunetan edo abiadura murrizten hasi beharko gara. Ja, neko urbil dekogu. 700, ikus dezakegu ja hortxe, estazio guztia. Hortxe, zuzenduta. Zeieun. Angulua zuzentzen goaz. Vale, eta ziko garaia hau murrizten abiadura. Vale, ondo. Horrein apuntatuko dugu progreizera, progreiz, estaziora zuzenean, eta sartu behar gara, gutxi gora bera, eskumako aldetik esman eltsartu, ez dut pizkat, gero estazioa birau egin beharko dugula pizkatxo bat. Ez nago oso ziur. Dago. Nunda. Progreiz hor dago eta ez da ondotik ibili beharko da. Vale, hotz. Vale. Monopropetaz ondo goaz. Vale, hortxe. Kaina emango diogu pizkatxo bat. 200 metro. Batetan, 3 minutetan. 1 metro, 2 minututan. 1 metro, 2 minututan, bale. Landare pizkalden hau murriztu beharko dugu. Abiadura beraz. Eta izurazki birau egin beharko dute estazioa badirudi. Baietz. Ez nago oso ziur, baina horribiliko da. Albotik badirudi sortuko galera, beraz igual ez.
ondo doa dana, momentuz. A ver. Vale, ez, ondo angulo honean gatoz, Huh? Guk engantzatu behar gara, ona, murriztuko dugu abiadura, eta gehien, eta ona apuntatuko dugu ja da. Vale, hor da gure helburua. Ordun. Orain dator movida, vale? Guk jarriko dugu adibidez, hemendik kontrolatuko dugula. Vale, ordun, klaro, ordun orain, hori da aurrea. Hori danez aurrea, hemen dago gure helburua. Vale, hor arte ondo. Gauza ez doa txarto orain. Vale, orain da. Hauekin, ez gora bera, vale, eskuma eta eskerra. Vale, osea, hemendik ikusita aurre bezala, vale, eskuma eskerra, hau gora eta bera. Hori oso kontuan, oso argi izan behar duzue maniobrak egiterakoan, Ui, lotu naiz. Orain, biro egin beharko dugu. Piskat ona. Piskat ona. Piskat aurrera. Ahora murriztuko dugu. Vale, orain dator. Honen zuzenketa harin bat. Eta kontuan hartu eta hau dagoela. Olantxe, gutxi gora bera. Etxan da, vale. Epa, joaten zaidala. Kontuan hartu da horrelako zeozerrean dagoela. Vale, guk egingo dugu aurrera, eskerra, osea, vale, bai, listo, zuzendu naiz. Nik kontrakoan gabiltz, vale? Eskerra dena eskuma da, eta eskuma dena eskerra da, beraz. Vale. Vale, nik eta behin, zuzendu behar dugu, hau. Piskat, jaitsi behar gara, nire ustez. Ben tentsioan aberitzen da, ezta ez? Vale, jaitsi behar gara. Tentsioa dago momentu honetan, asko gainera. Nahiko ondo goaz, Beraz, lasai. Aktibatu token mode. Gora,
gora. Ondo doa. Vale, pizka bat. Vale, lasai. Batzutan zaila da ikustea, Vale, gora goaz, beraz, epa. Hor. Ez. Pizkat. Onago eta pizkat gorago. Komplikatu da, Vale. Ordua bakarrik. Listo. Bai, kostata baina lortu dugu. Jodo. Bai horixe. Pizka bat zineran jarri dugu, baina bueno. Badirudi eusi panelak azkenean ez ditugula gehiago jarri beharko. Ez, bai, ez hori igual erabiltezina izango da. Bai, lortu dugu. Bai horixe. Kabental. Kostata baina lortu dugu, Karga elektriko mordoa dekogu, txabal. Vale, orain monoprop guzti hau, hemen zoran izan duguna. Lanik eta behin hau pizka bat zuzen jarri beharko dugu. Sokak ez izatearen, kable metalikoak ez izatearen koska. Vale. Vale. Hau igual ekarri behar dugu service bai bat, klar, service bai bat ekarri nahi, baina ez nintzen kontrolatu horretaz, eta sartu beharko ditut gauzak eta lotu hemendik, kabalekin, baina bueno. Orain, hemendik dekogun monopropa, hona ekarriko dugu, hauetara eta honetara, eta gero hemendik kenduko ditugu. Lortu dugu. Bueno, gure estazioa completo. Karo, ere mugitzeko izango da movida asko, ez pentsa. Eta nor mugituko du hau.
Momentu batek egiten du kristontan baleada bat. Hortzen dugu eta dekuple. Agur! Eta den badeko gutokitxo bat ja name bat entzat. Ondo pasa, lagun? Zaindu, espazioan zehar. Dive in the sky. Ai, lotu, kostata baina, 3 egun mierda hau jartzeko, benetan. 3 egun. Pasa ditut, hau jartzeko, zatitxu hau. Bale, urrengo urratsa da, izatea kombustibla dakarren nabe bat. Por txerto, hemen jarri beharko dute, hauetako beste bat. Baina, bueno, bila, denborarekin. Dekuple node, agur. Venga, hor dena botetzen, gero argazkia, botako dugu argazkitxo bat Twitterretik. Eta... argian gaude. Gure helburuak bete ditugu, lortu ditugu egitea ja azkenean. Hortxe. Bueno, txo. Zaindu. Eta azkenengoa. Eta orain hau. Eta hau. Eta horra. Ai, ama, estazioa lortu dugula egiten. Lortu dugula egiten. F5. Lehen bailen. Aztu baino lehen, bestela gero. Vale. Orain hau. Dekuple. Gure kerbalen estazioa. Txo, mierda hauek kenduko ditugu. Space Centerretik. Ai. Venga. Kenduko ditugu lan argazkirako ez dira geratuko, bale? Izango dugu kaka guzti hau. Debris. Fuera. Mazazpi. 52 segundu. Minutu bat. Eta minutu bat. Hau honekin egingo duguna da saiatuko gara lotzan eta gasolina usten. Hora ja nik egingo dut lasaitasunez. Gure estazio espaziala. Badagoela prest. Bueno, botako diot argazkitxoa. Kamera. Nire pulsorekin. Ai ama, vale, venga. Eta tuiteatuko dugu. Dida batetan. Dida batetan, emazu gozatu segundu hauek espazioan. Gure kerbalekin. Emergency Space Program. Tuita bidaltzen dabil. Botako diot zunbaimenarekin lagun bateri. Ja bide batez. Ja bide batez. Venga, listo, opa. Hau itxi, zuzeneko ez produktu ondo joatea. Bai, primera ondoa, posten nauk.
Eta 4 minutu, bale. Eta orain gure errengo erburua. Bueno, hemen lotu beharko dute hemen hauetako beste bat. Nengo dugu nahi baduzue, zuen entretenimendu osorako. Pokermanekin, venga, gogoa gehitut. Ai, ezin dudala zer egin. Hau, orain nengo duguna, orain nengo dudana, oneri, eba deitzen zaio, bale? Maniobra, hau egiteari, eba bat egitea deitzen zaio. Dago pixka bat, zuzenago egonan zen, baina, bueno. Ui... Hemen igo beharko ditugu korda batzuk ona, eta gauza hauek lotu. Eskatxo bat, dena bat mugitzeko. Dena bat izango balitz bezala mugitzeko. Madre mia. Struktura guzti hau, hangarra bezala, osea... Mesedes. Zirudin atzo hasi ginela bakarrik hemengo guzti hau ekartzen, eta orain behitu. Hau, izan da bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau, bost eta sei. Osea, 6 ataletan, 6 atitan, igo dugu dona. Eta utzi dugu bairekita, badibidez hemen gasolin horrelako gehiago jartzeko, hemenik gero egazkina jartzeko dota onditzeko, hemenik hau onditzeko, eta bar. Hemen behan ez dute zer jarri, errori bat izan da nire hori, baina bueno. Venga, a ver. Txuluko zola ona, momentuz. Ez dagoelako zurertzako etxea. Tokia hobeto esan da. Ui, turutut, ez, piskatatzerago. Jep, hortik. Jep, Eskat, zaila da. Apai. F grab. Oso ondo lleve, oso ondo. Zara kriston genio, Bakizu zer den, epa. Hori hartzea edo ez. Porque igual ez dakizu. Errot naiz, hortxe. Katxiz la porreta. A ver, lasai. Segula zer gertatuko. Espazioan gaude. Monoprop, limite batekin, orbitatzen gure lur maitea. Jode! Edo torpe gutxa zara, edo tonto gutxa zara, edo ez dakizu nora hartu behar zaren Joder, benetan txo. Osea, mamma mia. Tontoa zara edo tontoa zara. Osea, benetan... A ver, osea, tontoaren egiten zaude edo tontoa zara. Osea, benetan, Osea, ez dut ikusi kerbal tontuago bat inoiz. Osea, benetan dinotxuet, Flipatzen nabil oraintxe bertan.
Badiru ez dola nahi horra itzuli edo. Itzuli barko zara lagun. ¡Oye! ¡Deja de burlarte de mí! ¡Pedazo de idiota! Zanetan dinotzut bertan utxiko zaitu dala espazioan, osea... Ez lo idio de ti. Nik ez dut divertigarri ikusten. En fin, tontoa da kerbalau, baina bueno. A ver, hor. ¡Joder! ¡Oye! Me cago en la hostia puta ya, Me cago en sos y la ostribiri. O sea... Benetan. Tonto agua ezin zara izan? Ikusi torpe. Ez. Boaz, hortxe. Jodo, kostatu zaiguna. Ostria. Bueno, badeko estazio espaziala. Orain ze falta zaigu errekurtsoak eramateko era bat. Nola? Ebazkin baten bidez. Transbordadore baten bidez. Horregatik egin genituen transbordadoreak hasieran. Vale? Ordun. Baina, egin genituen transbordadoreak pizka bat akats batzuk dute. Hala nola, adibidez, monopropilenorik ez dutela. Adibidez. Vale, transportadore txiki hartuko dut. Gomen ikusten duzen segun nintzen saiakararen bat egiten. Hau ez da gure lehenengo saiakera, ez. Hau ez da. Bale, egingo dugu berri bat, berdin dau. Egingo dugu berri bat esango dena. Punta hau, gasolinaren aldetik hartuko dugu alde batetik monopropileno duena, hau. Eta gero, baita ere, likid fuela eta oxidarra duena. Printzipioz espero dut asko behar ez izatea. Printzipioz. Horren ideia da horrekin gutxi gora bera, balio izatea. Bale, espazioan egongo gara, beraz espazioan ez dago oxigenorik. Beraz, ez dugu beharko oxigeno sarrerarik. A ber, masa zentroa eta gravitate zentroa. Bueno, gravitate zentroa. Vale, zuk hemen, eguakor, eta utilities, bueno, utilities jarriko dizkogu gurpillak, eta behin,
mendik behar lelakoa jarriko dizkiogu. Ez. Meka. Vale. Gurpilak eskerrik asko. Vale. Erradiolan, what the fuck? Zergatik barbatean aldatzen duzu da. Osa, benetan, ez daki zergatik barbatean aldatzen dit. Hortxe, eta orain. Bara, orain bai. Bi hor eta hemen behian txiki bat. Vale, eta orain goian beharko dugu baita ere zera, hauetakoak adibidez. Vale, eta hauek orduan jarriko ditugu pizka bat honago. Egingo dugu, honek ere baita ere beharko dau, horren konturatu naz. Docking puntu bat, kasu honetan izan behar dela hauetako bat. Ez dagoelako zer gehiago. Vale, honek suposatzen du baita ere berriz mugitu hartu gura gravitate zera hau. Vale, eta egingo dugu froga bat. Ea hau egan egiten duen. Vale, orduan hau jarri eta kaina emon eta ikustu duanez gehiagik joan egiten dalgoetara, baina egan egiten du. Vale. Ondo. Vale, gurpil bat galdu dugu. Zenen ara, bueno, motari hauek ikusten duzunez gasolin asko gaztau egiten dute topera jarrita. Gaztentzatu beharko dute garen bat. Gasolin gutxego gastatzeko. Edo hori edo transbordadora handiago bat erabili. Ze polita den egan egitea kerbalean ez da. Ui. Ale. Level freight to space plane hangar. Barkatu, nagoze jona hitz egiten dago. Ai, amatxo maitia. Vale. Behar dugu oreka laguntzeko, oza, bale. Jarri behar dizkiogu horrelakoak. Kendoko ditugu momentu batetan. Hau hartu, bi jarri, eta amen.
Hori alde batetik. Beste alde batetik gasolina gehiago eraman behar dugu. Liquid fuel gehiago eta oxider gehiago. Nola ez dakit. Pentsatu beharra daukat. Ez dakit dalako zondo nola egin, bale? Orduan, egin dezakeguna da, kasu honetan, kurutzen ari zait. Egazkinen aerodinamika guztia pizkatu lertzen du. Baina esan daiteke, honek nahi ba nau, utzi. Jarriko ditugut. Bi espairu. Noretek escapeetik orain. Pues orain ezin dut, I am sorry. Vale. Hirurekin zelako luzaera dauka. Laukarren bat sartzen da. Ez, hirurekin momentuz. Zelako zeo zer, horrekatuta dago. Benetan horrekatuta egoteko, bian ere jarri beharko genioke. Vale, orduan, egingo duguna izango da bean ere. Jarriko dugu banan. Hiru bat dira. Kabuen tal. Komplikatua da, Hau txikitxoa da, segurazki handiago bat egin beharko dugu, baina, bueno. Bi tamainak izatea nahiago dut. Estelolako bat, hemen digutxo gara bera. Eta egin behar duguna da, pizka bat, aldatu, horra. Frogatuko dugu lokuro jau. Frogatzearren, alanda ere hau gutxi da, Osea, hau egoak... Vale, eskerrik asko. Ezatik egiten duten hori egoak, baina... Bale. Vibrazio hori ez da ona. Bai, ego bat gutxiago. Ukaldu gula. Boa. Bale, hangarrera. Zozegatik ez doa ondo dago. Zurazki ideiagatik orokorrean. Ideia oso ona, ezta? Frogatuko dugu lan bakarrik. Zer gertatzen da kasu honetan. Bale, bat irudi kasun. Grande gaude. Motorrik gabe. Ondo, misirik atera dira kerbalak, hori garlantzitsua da. Bale, ez da ideia ona. Argi geratu zait, ideia ez da ona. Pizkat gorago jarrita igual.
hortik aber. Ea holan. Hobeto doan. Badirudi. Bueno, hortxe badoa. Hortxe badoa. Vale, ez. Vale, tespezpein hangar. Beste ideia bat izan daiteke. Hauekin. Hemen ja distantzia uzten dugu. Claro, honetarako baita ere, ojo, kableak barko ditugu, baina alanda ere sartzen zaizkigu era honetara. Claro, baina era honetara hauek bi desagertu behar dira. Eta hauek bi behar bada ere. Eta bi jarri. Bai. Eta puntua murriztu eta kable hauek mentik ona kable biak mesedez ez baino lan ez. Hau, ez dut ulertzen zeratik ez den jartzen. Vale. Strukturalak. Bairara berera, hemendik. Ona. Eta. Hemendik. Vale, probatuko dugu. Hau. Zer gertatzen den. Ea zer, vale, badirudi honek ondo joango dala. Baina pisuagatik da, goiko pisuagatik da. Edo badirudi. Eta gainera horrek eragiten dit volteoa. Horregatik da ditu orain sinon dudoan. Goian ezin ditugu jarri, bestera pisua gehiagira eta volteoa da. Vean bez, porque berbera gertatzeko zaigu, por cierto, polita. Polita. Venga, zen bat alturaraino alduen nio deposita hauekin gutxi, ari eta garri. Agordu zego gasolina. 11 mila, 9 mila, 13 mila. Zenbatean dauka pausisa? Vamos 1000, vale. Eta orain bera. Sartuko gara
planeoari esker ezin bizi planeoa ez nahi izango ez da kapaz. Ez eta kapaz hau kontrolatzeko, osea, planeatu nahi, en fin, gutxiko dugu txorrakaria kalpo gatera. A ber, hau izan daiteke transportadore txiki bat, baina gasolina gehiago behar dugu, baina nola sartu gasolin gehiago hemen. Ui, erratu naiz, hau ez, hau. Zergatik. Osea, mesedez, azaldu zergatik gertatzen diren olako gauza zentzugabekeriak. Osea, ez dut. Vale. Batzuetan horrelako zentzugabekeriak ez ditut ulertzen. Nola egin hau gasolin gehiago izatea? Nola? Ezin ditugu depositoa jarri, ezin ditugu tronkore. Hau da, bakarrik joateko nabea, interesgarria. Makro, ez daude punta utzak edo esan ez. Ah, bai, txoin, ideia bat izan dut. Ez gorde. Hau, honetako, hau da dron automatiko bat. Ordun. Ez dugu puntak. Ez dugu utlelako puntak, baina gasolinakoak. Hau adibidez. Hau garatuko da, bale. Eta hemen puntan jarriko diogu aerodinamika. Txoen jarriko diogu lehenik eta behin horrelako bat. Eta orain aerodinamiko adan amaiera bat, bale. Orduan hona atxera jarri beharko diogu alde batetik utilities esan duguna tokeatzeko hauetako bat jarri beharko diogu monopropa. Ikazak laurenekin zuberan izango dugun, baina bueno, monopropa eta hauetako pare bat adibidez, ez dakit zenbat jarri. Monoprop pare bat jarriko dizkiot bada espada, hau kristun luzea da, baina bueno. Eta motoreak. Motoretan sartuko dizkio borrerako beste bi bada espada, eta ja motorea perak. Vale. Onarte ondo. Orain, egoak. Egoak baino, bai, egoak jarriko dizkiogu. Ego hauekin ez dakit soberan izango duen. Suposan dut ez, beraz, nahiago dizkot horrelako batzuk jarri. Vale. Eta den jarri behar diogu horrelakoak. Vale, amen eta amen. Vale. Orain zuzenduko dugu hori, Eta orain gurpila falta zaizkigu. Utilities. Kriston. Hauek.
Txikiegiak igual, ez da? Hauek hobeto. Hortxe. Eta hortxe. Hortxe. Lokuro jau egan egingo du. Zuek uste? A ber, frogatuko dugu. Frogatuko dugu ea egan egiten duena edo ez. Bueno, ez eta hori gasmin gabe hasi. Ostea, badirudi ondo joango dala, Ostea, ez dut jarri hemengoa. Bueno, gazin dago. Hemen jarriko diogu. A ver. Buah. Hostia, no tanto. Que va. Impulso gutxi. Impulso gehiago behar dago. Motore gehiago behar ditu egan, eske luzegia da. Zerazki bat kenduta hobeto egan egingo du. Bat kenduta eta hauek kenduko ditu eta jarrita. Lehen erabili ditugunak. Epa. Bi. Notxi dut, bale, hemen. Hau hemen, eta jarriko diogu baita ere hauek. Vale, ea orain. Alandare oso txikia da hau. Asko zera handiago den goza bat behar dugu. Argi eta garbi. Transbordadore bat, azken finean. Hau txikiagoa danez, abiadura gehiago hartuko dau, eta lehenago. Katzera. Eta zeu gora. Lehen 15.000 metro eta honekin iazen bate. Zogetatu zaizu, txo! Tolesten doa edo ze? Ez da oso finkoa, Ez da oso finkoa, ez dut oso gustoko. Baina, bueno. Ingo dugu transbordadore handia bat. Transbordadore handi bat supusatzen du izango dugula horrelako bat dokeatzeko hangar. Vale. Hori, hau honek horrek dauka abantaila, musturra erabiliko dugula dokeatzeko zuzenean gure estazioan, vale? Horrek dauka abantaila hori, txuen, por txerto, ea zer komentatzen duzuen, edo zer komentatzen duzuen, edo zer de montre, que ba. Apa. Lasto txaper jauna, joko hau ez dauka multijokalaririk, hori azteko, vale? Bigarren, deskargatzeko ez dute hemendik esango, vale? Ez dute pirateriaren aldekoa, bueno, kominen artean, vale? Ez dute hemendik esaten, ez dute hemendik esango, vale? Ja esango dizute pribatuan edo, baina
Gustoko baduzu erosi estimeko berapen batzuetan, benetan. Primeran pasatuko duzulako jolasten honetara, bale? Baina oso komplikatua da, bale? Nik hasieran lortzeko orbitan jartzea nire lehenengo nabea, eman nuen hilabete pare edo. Osea, pasentziaz, patxadaz eta lasaitasunez oso komplikatua dalako jokoa berez. Vale. Eta hau hemendik eta orain hau gutxi izango da, propultsiolako hau oso gutxi izango da, jakin dezazuen. Jarriko diogu hemen aurrean hauetako bat, eta atzean hauetako bi. Epa. Lortzen, non dago pieza? Joder, eske luzea izan da. Oso komplikatua da. Jodo. Vale, bina mesedez. Vale, ondo. Eta motorrak. Vale. Orain, egoak. Masa puntua kontuan hartuta. Egoak, lehenik eta behin. Hau. Hau ez, nola da. Strukturala dena euneko eunean. Non zaude. Zute strukturala zera uneko unean. Zegoen pieza bat. Orain ez dudana topatuko. Non zaude. Katxiz la porreta. Zona hiltzartu estrukturala zen eguneko egunean. Estrukturala aerodinamika. Aerodinamika ez dirut. Nik uste estrukturala zela. Baina ez dut topatzen. Hau, jode. Ez dago... Ez dago zondo ikusten, bale. Eta... hauetako bi jarriko dizkiogu. Transportadoreari. Eta ben, egoak. Hemendik. Vale, utilities. Gurpillak. Hortze. Eta mentze. Joder, nobait dago pesaturen bat hor. Txapa emoten. Vale. Barentzertan ezin dizuet kasu egin. Unibertso maitagarri hori. Bizitza pribatua deitzen den unibertso maitagarri hori. Vale. Hau. Eta hau. Eta orain, hau pizka bat atzera. Eta ingo dugu honen froga. Bale, hau 4000 monoprop eta gasolina azbe nahikotxo dakar. Hau kentzen du teorian zer erabiltzen dute. Zagete zer erabiltzen dute motore horiek, por txertu. Liquid fuel eta oxidar, bale.
Osea, klar, hau bakarrik likid fuela duenez, kentzen dio automatikoki jokoak. Vale. Ez utziko diogu likid fuelarekin jarrita. Zer eta geroko egunean eramateko aragora interesatzen zaigu izatea, beraz? Mantenduko diogu. Momentuz. Arraro ez da? Venga. Egan egiten duen osatxo hau. Pero gero, espaziora hortik gero antzeko baten dena emango dugu, bale? Lan egiten du. Bale, pisua ez dara egoen, pisu. Iaia apurtu egin dira egoak. Benetan. Endut hor, como... Karo, pisu extra berri hori. Ez dio esertan afektau. Bale, baki zerren. Erkoratzen ez baduzu esan genuen, horrelako nabeetan, pizkat atzera gogon barzilera egoak. Tengo una baita dira, ez dut ikusten, kakazarra. Hauken du, hemen jarri, eta... Hau, pizkat lotu. Vale. Eta froga. Ez pasarete gogoratzen esan genuen transportadore, hain luzak ziren transportadore handi hauetan, ez ere egon behar justo esaktuki masa zegoen tokia, baizik eta egon behar zela pizka bat atxerago gertatu zaiguna ez gertatzeko. Hori kontuan hartuta, este guztegatik ondo doa, Son dos Kedman. Vale, primera. Aladura bikaina. Joaten da asko, hori bai, ez dauka... Hori ez dauka oso ondo egine. Behar bada motoren posizioagatik. Horrek eramaten hau pentsatzera... Motore bi hauek... Maizu bonfustero onda, hogeta masei. ¿Qué me estás comentando? Hauek horrela jarriko ditugula bestei, baina horrela jarri beharrean. Kontrakola jarriko dizkegula. Zer gertatzen den kasu honetan. Bitxikeriz. Kuriositatez. Porque pieza hauek kontatzen bazate ez dagoela guztiz zuzen. Dago pizkat como gorantza. Orrun, berdina, baina berantza jarrita beste bi neutralizatu egiten dugu ezberdintasun hori. Eta kriston abiadura erabazten dugu dita batetan. Aparte. ¡Uah! ¡Qué hostión! Vale, Reverto Launch. Se me ha ido mucho la pinza. Lo sé. Rétate. Ez que ez diogu jarri bez direkzionala. Hori ben nabagitzen da. Gora... Ba, gara, direkzionala gabe
beste fallo bat dakogula hor direkzionalak ez dizkogula jarri. Horrelako bi, gutxienez, bai. Hortxe. Elegante. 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 Baina. Orain bai, jode. Orain bai. Hau bai duala primeran. Hau bai izan daitekela eta asko. Bueno. Nahi daukat movida da gasolina kontsumo itxela. Baina, bueno, monopropilemarekin ere moteko garenaz. Hola, frikzioa. Frikzioa egiten duena, Maitasuna sortzen ari da hemen. Bat-batean. Nora astiro murrizten olan. Ea lortzen dugu hemen emergentziako aterrizaje bat egiten. Ondo, direkzioan, ondoa, pentsa. Estazio espazialtik atxetik utzi dugu. Eta nogoazen bitartean, nitan mar. Baina hau, pisu gehiagi dauka. Eta zuzen doa estanpatzera. No, estampatu egiten dira. Nada, A ber, zer komentatzen duzuen. Iragarki behar jarriko dizuet, hasi de regalo. Opari oso majoa naizelako, vale. Hau primeran, vale? Hau primeran doa, vale. Gauza da, honen kontsumoa oso bestia dala. Ordun. Hauek erabili beharrean, fregatuko ditugu. Hauek. Ez dugu usten dugu bat jartzen hor. Bale, bat izatekotan. Bat jarri ahal izatekotan. Izate hau. Hau, Ostia, bakarrik likid fuela erabiltzen du. Bakarrik likid fuela erabilita. Bode batzuk bakarrik likid fuel duten, adibidez hau. Eta kantitate oso desentea gainera. Karo, baina aragora likid fuela eta oxiderra eraman behar du, hor dau, movida. Komplikatua da hau, ez pentsa. Bestelakoetekin egin aldugu baita ere. Era ezberdina gaude egiteko. Frogatuko dugu gara zeran duen koetonekin. Igual ez du lortzen behar duguna diadura, Boa. Laguntza behar du horregita garbi.
Ezin du. Ezin du, pero ni pal de face. Ezin du, oza, puto. Ezin du, bera bakarrik ezin du. Beraz, hau jartzekotan. Baina bi ez, bat. Bat. Bi. Eta hiru. Ea orain. Claro, hemendik es que claro, ekite fuela bakarrik letzen duten koeteak egitea ni de palo. O sea, esta hirurekin ezin duzu eta jartzeko bezala, o sea. Da paseo bat por la playa, no me jodas. O sea, esan behar dira horiek bai edo bai. Zube fuetak zehala. Dudetan nago, Hau ez dauka beste sistema. Hau bez. Hauekin, a ver. Zelan du hauekin. Berdu kontsumo gutxiago. Hauekin be igual me manda de paseo, Baina, bueno, saiatxarren. Ese abiaduraren kapazatzeko, pistan. Claro, pistan dago bat, bale, igual hemen ezin du egan egin, baina igual gero espazioan dagoengo bat orkigu. Egin behar duguna izango da, dezeleratu eta ez askoz gehiago. Si ematen, pero no for. Hola. Vale. Ingo dugu osatxo bat. Pista luzeago bat behar du. Orduan. Ondo ez da algoetara. Pizkanaka bat doa, baina... Honek ezin du buelta emon. Dutxa bat hartuko duzuela.
dutxa bat hartuta. Horreko ditugu gurpilak. Surfing in the USA. Burua jaten ari zait ya, Hau ya es que se me está yendo la cabeza, pero vamos. Y te regas, quiña. Se me está yendo mucho la pinza, ¿verdad? Tuko naiz txorrada bat, munduko txorrada erik handiena egiten. Erortzen dugun, orain, lurrera atera eta... Hau ideia bat izan daiteke gero espazioan, ikusi barra espazioan, klaro. Uran ondo doa, osea... Uran primeran doa. Ritmo honetara gazpina gabe geratuko gara. Murrizta abiadura. Kontuz prestatu kontakturako. Vale. Ondo. Eta ea orain lortzen dugun. Orain espazioa dugu, horraino heltzeko tokia dago. Berduena abiadura atzeko. Espada ezagertatzen, klaro. Lurzoruagatik. Berreun. Boa. Abortar. Ostion. Vale, ideia ondo dago, gustoko daukat, baina frogatu behar dugu espaziora joaten. Vale, horretarako atarako gara hemendik. Eta ingo duguna betxikitxo bat hori frogatuz. Espaziora joanez. Vale, sartuk aterako gara orbitatik zuzenean, berdin zait. Helburu da ikustea zelan funtzionatzen duen espazioan. F, G... Ez, hemendik. Gasolina... Sí. Acá. Cámara. Itxi. Eta. Masa puntua. Eta. Beharko dugu.
hauetako bat, adibidez, hemendik, eta hasiko gara gasolinarekin. Talako barril handiegaz. Epa, aldatu naiz. Hau ez. Hau. Hau, eta maitzeko. Non hau? Zugula aurkitzen. Hau. Hemen. Bale. Zenbat tona dila? 403 tona. Zakiz oran izango duen, gora eramateko. Dira, hauek aktibatu. Vale. Ez dakiz oran izango duen, aviso. Para navegantes. Vale, lehenengo falloak ikusita. Eskerrik asko, oso inteligentea naiz. Vale, estrukturalki hitz egiten, behar du kable pare bat. Hemendik ona. Orain bai, frogatuko dugu. 403 tona espaziora. 403 tona, como si fueran aquí. Nah. Benik pisu gehiagi dauka nabeen aldera. Vale. Katxiz. Hortze, ea orain. Eta zin, bale. Pisu gehiagin. Eta zin eta bez. Bai, behitu, lortu dute. Edo ez. Gutxigatik. Jarriko dizkiogu ez dakit nola egin. Jartzen badizkiogu a ver. Hemen. Eta bai. Katxiz. Zuma. Vale, eta orain etako beste pare bat tengo duguna izango da hori ondo jarri da
Eta orain, falta zaio hauek. Hauek, eta hau. Eta espada berriz ere jarriko diogu alde honetan horrelako bat. Zer jarriko dizugu hau hemendik hona eta hau hemendik hona. Eta behan berbera. Naiz eta gasolin kableak egon. Eta espada. Vale, ea orain. Zeran doan orain, ea ba. Ondo, astu zet jartzea, bueno, berdin da. Bueno, gora badoa. Gora badoa. Aurrerakuntza bada. A ber, egon, fallau egiten dau oreka. Oreka ez da oso ondo. Gau hemen mehan jarri beharrean. Hor, jarriko dugu pizkat erdirago. Ea orain, zer ondoan. Ea orain zer ondoan. Berdin guztien dudan ez da, bez, aizen bat. Vale, gora badoa. Zeo zer bada. Zenbat metro gora? Ez dakit. Guar horretan, atxekoan, beste jarreko dugu pizkate zuzenago joateko. Behar bada. Bueno, metroak aurrera badoa. Bat ere txarto egia esan da. Gora badoa. Ea espesoan foto dugun motore horiek gauzak egiten, osea, sin más. Maniobra batzuk egiten eta bar eta listo, osea, ez dugu nahi zebez gehiago. Pizkanaka badoa pizkat gehiago, tolesten, baina bueno. Hori igual hemen beste bat jarrita, hau, klar, orain ja asko da eta badoa gero eta handiagoa egiten angulu hori. Apateko biotera, eske joango da osoz. Horbekoan jarriko diot beste bat, hemen pizkat onago erakartzeko pisua. Eta jarriko diot baita ere horbean beste kable estruktural bat lotuz. Hau. Kagoen sos. Zubar hartu hau. Mendik ona. Eta ere egingo dugu froga. Berriz ere. Ai, ama. Zerako mundu hau, frogak egiten. Bale, orain bai. Orain badoa zuzen. Gutxi gora bera. Zuzen, badoa gutxi gora bera. Handa igual kontrol
Leku oso jarri beharko dizkiot. Orain ona gehiagi datu. Zaila da oreka aurkitzea, Vale, lehenengoko aitzali da. Vale, ondo doa, ez da bat ere txarto. Eta 1000 metro. Eta gehiagik tolesten ona. Baina gasolina gutxi dagoelako, behar bada. Claro, hemen honek hau saiatu naiz egiten, baina hau teorian ez da ondo aterako. Saiatu naizen egiten. Porque hauek bestak baino impultso gutxago dekote, behitu gozadua. Eta horien ez duke eman behar. Jo, zenbat. Bueno, espaziora alduko da. Gutxienez. También bera. Ez dakit orain zen faiago egin duen, egia esan da. Nik ondo zihun eta hasi da alde horretara joaten gasolinagatik edo pisuagatik. Igual hau gehiegi da. Eta honekin zoeran du, behar bada horrelako zoze izan daiteke. Batzutan oso raroa da mundua. Claro, tolestu ez bada tolesten inora, zuzen joan da bai helduko dala espaziora. Bueno, baita ere ez ditugu ezer RFS-erik, ez ezer horregakorik orduan hori be. Metro. Hiru mila metro. Balantzo gehiagit hartzen da bilona. Tutosun da aurkitzen oreka puntua. Nahiko ondo doa landa ere, nahiko ondo doa. Zinezke esatu.
Hori txarra. Hogeita 13.000. Aguantau lagun, hortxe ondo zoazela. Vale. Atmosferatik aterako da. Hori ondo dago jakitea, 1000 metro, ondo. Lortu dugu helburua. Helburua lortu dugu. Fuera. Zenbat 1000 metrotara, 159. Vale. Hori atxan utzi nahi dut. Horretuko duzuenez. Maniobra txikitzu bat frogatuko dugu egiten, eta horrekin ja bukatuko dugu. Hemendik kokatuko gara. Horreinik hauei paratxuteak eta bar falta zaizkio, osea... Pazientzia. Hau da prototipoa esan dezakegu. 159.000. Eskatxo bat gehiago. Eta gota hamar, espazioan gaude, ja da, unean, orbitan gaude. Ue! Eta teorian, hemendik gutxira, ziberko litzateke galdu beharrean irabazte, teorian. Edo hori da nire teoria gutxienez. Duzunez ja, galtzen, ez du iaia galtzen, oso gutxi, oso neko motel galdu egiten du, eta nahi segundo ditugu, jazta, irabazten da, hau, ja, hasi da irabazten da abiadura, bale, ba hau abiadura hasi bada irabazten da, nahi duzan, ideia hau posiblea dala egitea. Igual ezein gitxirekin, igual bate bat gehiago jarberko genioke, baina hau, ideia, behitu, ja, hasi da abiadura, behar bada baten bat gehiagorekin, baina ideia posiblea da. Bale? Horrako transportadore baten ideia posible oso posiblea da. Hauek edo besteak, txikabak zirenak edo ez dakit, ikusiko dugun nola egiten dugun. Baina hori segurazki... Urrengoko saio batetan. Eta ja, frogatuko dugu osatxo bat egiten. Motorra jeitsi. Eta hasi. Handago gure. Zimet bat geizten, pikau, mesedez. Bueno. Ja da, joan beharra daukadala lekado batzuk egitera. Hau, ideia prototipo bezala ondo dago. Ondo dago, prototipo gisa. Oso prototipo ona. Beraz horreko zauze pentsatu beharko dugu, baina beste motore batzuekin. Bale?
Beraz besterik gabe, espero zuen gustu esatea eta gustuko izan bazuen, bak izan bazuen, eta hurrengo arte launok. Zaindu. 時を超えた夢を見る静寂の海に抱かれて遠い悪夢を見上げては儚い命燃やした幾千の朝に光が向かう場所へ羽ばたく